Ameslarien banda. Emozioak. Auskalo! Lasai, ez dizkidazu eskerrak eman behar. Badakizu nola dioen esaerak. Lemazain lokartua, ametsen ontzi ondoratua. Auskalo! Begira, nik esnatu ez bazintut, alarmak egingo zukeen segidan. Goazen, bai. Kaixo, ontzi bizkarra garbitzen ari nintzen alarmak jo duenean. Auskalo lo egon da lemazain lanetan. Auskalo ez ote duen bere ametsen batek alarma aktibatu. Auskalo, lasai! Au! Txantxa bat baino ez da. Bai zera, honezkero jakin beharko zenuke, bik barre egiten ez badute, txantxa bat ez da txantxa. Eta zuk jakin beharko zenuke lemazain zereginetan loak hartzea arriskutsua dela. Edozer gauza jo genezake. Mendi-tontor bat, edo satelite bat, edo txori migrari saldo bat. Hala da, bai. Baina arrazoia izateagatik ezin duzu auskalo esnatu hirukiaren zalapartarekin. Auskalo? Ikus dezagun zer antzeman duen amesgailuak. Txirristi mirristi! Neskato honek emozioak korapilatuta dauzka. Eh? Korapilatuta? Begira, hodei ohean aurpegi alai bat ageri da, baina negarrak eta zotinak entzuten ditugu irri eta algaren ordez. Orduan, tristura sentitzen duenean, barrez antzoka hasiko da eta inguruko guztiak zur eta lur utziko ditu. Auskalo! Lagunok, ez dezagun denbora gehiago galdu. Auskalo, bilatu zerbait altxor kutxan. Bai zera, lemara, azkar! Brankako txirristan elkartuko gara. Ea! Eh? Heldu gara neskatxoaren ametsen hodeira! Aus! Eh? Hiru aurpegi horiek ezagunak egiten zaizkit. Jakina! Horko hori poztasunaren aurpegia. Erdikoa tristurarena da. Eta hirugarren hori oso ezaguna egingo zaizu, bai zera. Aus! Haserrearena da eta. Auskalo! Primeran. Ba, ez badidazue aurpegi hori ikusi nahi, esaidazue nola konponduko dugun amets hau eta has gaitezen lanean berehala. Lasai! Auskalo, ze topatu duzu altxor kutxan? Auskalo! Emozioen onddo kapela da. Kolorea aldatzen zaio janzten duenaren emozioaren arabera. Triste badago, urdina jartzen da. Pozik badago, horia. Eta haserre badago, gorria. Uala! Tresna bikaina ekarri duzu auskalo. Goazen onddo kapela aurpegiei jartzera. Horrela, erraz azalduko diegu zer den sentitzen dutena. Auskalo! Kaixo, aurpegi jaun anderea. Utziko didazu onddo kapela polit hau jartzen? Horia jarri da. Horia poztasunaren kolorea da. Pozik gaudenean irri egiten dugu, bihotza beteta sentitzen dugu eta tximeletak sabelean. Auskalo! Orain zure txanda da. Urdina tristuraren kolorea da. Triste gaudenean negar egiten dugu. Bihotza hutsik sentitzen dugu eta ez dugu ezer egiteko gogorik. Denak malkotan urtu aurretik, onddo kapela hirugarren aurpegitxoari jarriko diogu. Kaixo, aurpegitxo? Begira, onddo kapela honekin hobeto ulertuko dituzu zure emozioak. Gorria haserrearen kolorea da. Haserre gaudenean, gauzak ez dira guk nahi dugun bezala. Bekozkoa jartzen zaigu eta barruan. Erraietan, sua pizten zaigu. Garrantzitsuena da su hori neurtzen ikastea. Eta minik ez ematea, ez geure buruari, ez beste inori ere. Primerako azalpena bai zera. Auskalo! Utzi lausenguak. Amets hau konpontzen amaitu behar dugu. Bai, abestu dezagun. Bihotzak mintzatzeko modu asko ditu. Ez al zara sekula honela sentitu. Triste nago malkoak dauzkat begietan, negarra irteten zait horrelakoetan. Bihotzak mintzatzeko modu asko ditu. Ez al zara sekula honela sentitu. Pozik nago irri bat daukat ezpainetan, saltoka ibiltzen naiz horrelakoetan. Bihotzak mintzatzeko modu asko ditu. Ez al zara sekula honela sentitu. Haserre nago, sua daukat erraietan, bekozkoa jartzen zait horrelakoetan. Bihotzak mintzatzeko modu asko ditu. Ez al zara sekula honela sentitu. Ondo lo egin, txanbelin. Onddo kapela zoragarri geratzen zait. Jantzi dudan guzti guzti guztietan horia jartzen da. Eh? Nire kasuan gorria jartzen da. Eta horrek are gehiago haserretzen nau. Ea auskalorekin ze kolore hartzen duen. Aus! Ah! Lo! Auskalo!